Nire harremana IPS-ekin hasi zen ez duela 40 urte, baina duela 15 urte. Gogoan dut garai horretan izan zela lehendabiziko aldia, non nupen, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, generoan adituaren graduadoendokoa ateratzen zutela. Gu izan ginen lehendabiziko edizio hortan, eta karo, guretzat izan zen, nire harremana ordura arte feminismoarekin zegoen lotuta militantziarekin gehiago, ez? Eta behin feminismo akademiara sartzen dela, bada pixkat, jakina jarraitzen duela harremanduta herri mugimenduarekin, baina irekitzen da beste perspektiba bat, non feminismo hasten zaran ikusten teoria politiko gisa edo teoria kritiko bezala. Eta arduan hor, zabaltzen zaizu izugarrizko mundu interesgarri bat, non marko kontzeptual berri bat dago, eta gainera abiadura handiz eguneratzen den marko teoriko izugarri interesgarria, eta orduan ezagutu nituen IPS-eko lagunak. Eta esan beharra daukat, ni unibertsitatetik ateratzen nintzen, eta hurrengo goizean, joaten nintzen IPS-era, IPS orduan garai hortan Tejeria kalean zegoen, eta eskertu behar dut benetan ze pazientzia izan zuten bertan aritzen ziren emakumeak nirekin, zeren eta gauza guztien gainean izugarrizko jakimina neukan, baina baita ere ezagutza eza, eta orduan, esan beharra daukat, IPS izan zela baliabide itzela niretzako, nire ikasketarako, baina batez ere, liburuaz gain bertan zeuden emakumeek benetan lagundu ninduten, izan ziren garai horretan nire bidai lagunak, eta gero horietako batzuk nire lagunak ere izan dira. Berez, zorionak IPS eta eskerrik asko.